Zinemira saria Donostiako Zinemaldiak eta EPE eta Ibaia ekoizletxeek ematen duten ohorezko sari bada. Euskal zinemagintzako artista komentzen dituena. Aurten, Telmo Esnal eta Aixer Altuna jasoko dute. Beraz, gaur, 25. fotograman, Aixer Altuna eta Telmo Esnal. Kaixo bikote, ongi etorri eta zorionak. Nola sentitzen zarete saria jaso behar duzuela jakinda? Bueno, gogotsu, ja pasatzen den eguna eta ilusio handiz baitare, ez? Oso eskertuta baitare, ez? Bai. Ezkenean hori da, ez? Aitortza bat eta oso polita da guretzat eta desiatzen momentua izteko, egia esan. Bai, oso pozik. Vale. Zuek txotx proiektuarekin edo hasi zineten elkarlanean, lehen da biziko topa hortxe izan zenuten, 1977an, eta ordutik hona lan asko egin duzue elkarrekin. Zer ikusi zenuten lehenengo proiektu hortan, elkarrekin lanean jarraitzeko? Bueno, gu ezagutu ginen tekniko bezala pelikuletan, ez? Ni elektriko bezala edo makinista bezala egiten nulan, da Telmo produzioa hasieran, da gero zuzendaritzan. Eta, bueno, egun batean esan ginoan, zeitik ez dugu korto bat guitzen. Denbora guztian genden beste pelikula batzuetan, edo laburmetraietan lan iten, eta, bueno, esan gendun, guazen hau egitera. Eta, bueno, txotx, izan zen lehenengo kortua zinean, eta, erronka hundisa guretzat, gure historio bat kontatu gola modu honian, ez? Eta ondo atera zen. Oso polita izan zen harrera, bidaiat egon duen pilo bat, festivaletara, saria jatzo gintun, eta, inpozik genden, gero beste bat, eta hola, bidea egin. Oso ondo pasatzen genuen da, dugu haindikan elkartzen janen, Eta izan zen ez da egite, esperientzio oso politia ondo juntzan, ondo atea esan gainea, sari batzuk jaso ditun, horrek paparra betetzizun pixka, betetzizun pixka, eta ginen guatzen beste bat egitea. Eta, baina batez ere hori oso konpenetratuta ginen, ideiak antzekoak zian, eta oso ondo pasatzen genuen. Eta ez gubiok bakarrik baizik, eta gure inguruan zegoen lantaldea, gaur arte mantendu deguna gutxi gora bera, mantendu dugu lantalde lagun, kuadrilla bat, famili bat azkenen, Bai, ze gero hortik ere etorri ziren 40 ezetz eta bestelako film batzuk, eta 2005an egin zenuten jauzi handi bat film luze batera, eta hau patxe beste da film hori, eta mugarritzat hartu izan da Euskal Zinemagintzan. Ze ordura arte azkeneko filmak Koldo Izagirreren Ofeko maitasuna 1982an eta Arantxa Lazkanoren Urte ilunak 1983an, ordutik 2005era bitarte ez zen euskarazko film luzerik estreinatu zineman. Eta okerrez banago, 72.000 ikusle joan ziren zinemetara hau patxe beste ikustera. Eta horregatik askotan esaten da, mugarri izan dela hau patxe beste. Zuek nola gogoratzen duzue garai hori? Ni gogoratzen dut garai oso polita bezala, gaztia ginen, zinea tekniko bezala lan iten ginoan, lagun artean, pasio, ez dakit, zan lan bat oso politxa. Egiten genuena iristezan jendeari hori garrantzitsua zan, ez? Bai laburrak aurretik egindakoak eta bai pelikula bera ere, ez da. Eta oso posibilizi ginen gu garaietan ere. Garaietan ere. Baina, garai oso politxa izan zen, eta gero, ez dakit, de repente baita, nik tengo que esan dabana, lantaldia zan oso importantia, lagunen artean itxen ginoan. Gero bai uste dute horre gonzala kimuak ere sortu zen garai hartan. Suerte de xente euki deula, ze kimuak sortu zen txotx garaian sortu zen kimuak. Eta hau patxe bestekin berriz, izan zen lehen pelikula euskeraz, urte mordo baten ondoren, berriz ere Jaurlaritzak eta telebistak apostu egin nahi zutelako euskararen alde, ez da guz suerte eduki ginen.
momentu hortan gidoi bat idatzita genuela. Eta pixkat, suerteare ere jokatu du, egia da, lan egin degula aurretik, baina momentu honean harrapatu gintun, ez? Bai, eta esan duzuna ez, pixkana, kimuak eta zuek egindako filmari esker ere, ibilbide bat eginda. Egun nola ikusten duzu euskal zinemagintza? Bueno, dago gauza bat oso nabarmena, gu hasi ginen euskeraz, bazen aurretik ere euskeraz lan egite zutena, baina etorri zen bolada bat, jendeak naturaltasun guztiz, euskeraz zinea egiteko aukera zeukala, ez? Hori, pasada gero luzetara, eta, de repente gaur egunean bai daren diru laguntzekin eta batez ere kenkari fiskalekin eta, de repente dago, zine egiteko mozkorraldi bat bezala, ez? Dana alde guztietan rodajeak, erresagoa da produzitzea zinea, eta, horrek segitzen da, pelikulak egiten nahi diala, baita idazten nahi diala, proiektu asko daude, eta momentu politxa da, jende guztia dago, proposamen berriekin, orduan hor dago arrisku asko, pelikula honak ateatzeko, eta oso ezberdina gainera, ez bakarrik, ez dakit, handiak, txikiak, danetik ez, eta proposamenak egiteko momentu ona, orduan momentu ona da zine egiteko. Nik uste ez dagoela besteik, aurtengo zinemaldian ikusi zen pelikula daun euskeraz, ez? Guk hau patxe beste ginen lehena zan, eta ez da urrengoa zein izango zen, urrengo pelikula euskeraz azaldu zen zinemaldian, baina orduan egitetean urtero pelikula bat. Gaur egun nik uste gaur zinemaldian 4 pelikula euskeraz badiala, 4 edo 5, gehi ETV-ko serie bat, euskeraz baitare, orduan horrek esan nahi du, jende asko gehala, ja, horrek ekartzen dula gai diferentea jorratzea, eta gaur egun netzat euskal zinea dago, momentu oso honean. Hor, gai diferenteak aipatu duzu, alare zuen zinemagintzan, bada zerbait bereizgarri edo dena, eta zuek euskal identitateari edo oroimenari, hor beti egiten diozu referentzia, ez? Izan bai mama, dantza, badituzuela zuen izenan ere egindako film batzuk. Zuentzako, euskeraz egitaz aparte ere, garrantzitsua da bertatik sortutako film batzuk plazaratzea? Nik uste baietz, behintzat, ez da elkarrekin egiten genituenean, hasieratik hartu ginen oinarri gure kultura, zahardoteia, gidiprobak, ez? Gero ja herrira ekarri ginen hau patxe bestekin, baina gero bai bertsolari, bai dantzaria gauza, gure kulturako nik uste oso presente gondala beti. Aitortza bat bezala ustea, nolakoa gehan, gure filmetan edo. Eta, nik uste bai, ni behintzat gertukoa eta zitsegitea nahi xau dut, ezagutzen ez dudan zerbait ez da zitsegitea baino, ez? Eta ateatzen zaigu nik uste dut, barrutik eta jazta. Berezkoa den zerbait eta sortzen hasita, ez? Ezagutzen den horren inguruan sortzen dela. Normalian, pelikula bat gai hola, ez badezu ondo barneratuta nahi dezun zergaitik egite dezun pelikulari ez da ateako, porque hainbeste urte emate dituzu lanean eta bidean galduko da, ez? Benetan sinisten duzun zerbait behar da gai bezala hartu pelikula bat egiteko. Eta zuek ere, bikotean hasi zineten horrelako produkzio handiagoak edo egiten, edo mintzat, bikotean ezagutzen, ez? Euskal Herriaren mundu honetan, eta gero, banaka lan egin behartzen duten unean, erraza izaten da horrelakoetan zeka, ohituta bi pertsonekin zuzentzen, edo beste lagun bat izaten alboan, eta gero, proiektu baten aurrean, zu bakarrik ikustea, hori nola? Nik uste hor evoluzio bat dagoela baitare, ez? Ni nire kasuan, geho hasiera bereak izango, baina hasiera baten ohitu ginen elkarrekin egotera, eta hasiera baten bai botatzen zu faltan norbait aldamenean. Gero pixkanaka ohitzezea bakarrik egotera. Gaur eguni agian igual molestatu da egiten zu aldamenek horrek. Ez da hain erraza izango. Ez, agia da gero guretxe beste oso ondo moldatu ginalan, da bai iraia berriz ere egiten, ez? Ze azkenean, ikuspuntu nahiko antzekoa daukau, konpartitzen dugu humore mota,
baina bai, nik uste prozeso bat izan dela hori ez. Eskarrekin hasiko bakarrik eta... Hor, humore mota aipatu duzula, nik, zen proiektuak ikustea egia beti daukaela humore kutsu bat, eta Brinkola bezalako telesail bat nik zaten duen, nola iritsi dira? Nondik sortzen da Brinkola bezalako telesail bat sortzeko ideia? Bueno, hori telebistatik etorri zian, Alkain etorri zian, serie ingles bat zegoen, gustatzen zaiona, eta hori nahi zune onera ekarri eta hola. Eta, bueno, gero, aparre egiten. Oso ongi pasako zenuten. Nagore Aramburu, Pagadi... Baina batez ere irurogazieran, eta mamitzen, pixkate kapitulo bagoitza, eta ezan parre asko egiten ginen. Claro, ondo pasatzen. Uda oso bat batza ginen idazten. Bai. Eta bigarren temporada preseuko ondea izan, baina ez zuten nan izan egin, baina, bueno. Ideia genitun 3 denbora diteko, baina bertan bera gatu zen. Bukaera oso polita zen. Agian etorkizun batean, ez? Brinkolaren jarraipen bat, orain, hartuko zenukete adibidez? Nik uste orain oso komplikatu izan. Ez duze... Ze aldatu da ba, orain? Bueno, azkenean zu ere aldatu itxeza, eta... Ez dakit, nik beste zerbait ingo nuke, beti, ez, berritzeko. Ez que ja hori egin da dago, ja bukatu zen. Asmoa beti izan da beste zerbait egitea eta diferentea, ez. Gogoratzen ez, hau patxo beste inginen ere, bere ala, ekoizlaketan nahi zutela bigarren parte bete egin da. Gu esetzen ginen gara hartan, porque gure intentzio zen beste gai batzuk jorratzea eta beste intentzio batzuk denik. Gero etorri zen agurretxe beste, baina hori ja urte batzu pasata. Hori bai. 10 urte pasaziala eta bizkatzen zen pentsatu ginen politxa zala hain berriro lagunak elkartzea pelikula egiteko, ez? Eta pelikula hori itxeko. Lantalde berdina parte hartu zuen, guk ere aspaldi ez gendula ezer Brinkolatik ezer egiten elkarrekin, da bueno, izan zen, animatu ginean da politxa izan zen, bai. Eta Asier, zuk orain Karmel ere baduzu eskuartean, zinemaldian bertan ere badagoena saio ofizialean, lehiatik kanpo, baina saio ofizialean programatu da. Nola makizu prozesu hori edo nola hartu zenuen hori? Bueno, oso gustora, oso posinao, ez? Aurtengo zinemaldia ez dut bela astuko, ez? Oso posik, da proiektu bat urte askoan egon naizela lantzen, oso proiektu berezisa, garaiko pelikula bat, erronka handixa, eta emaitzakin oso posinao. Eta, bueno, benetan gustora, disfrutatzen hau, horrekin. Hori pozgarria da entzutea. Telmo, zure kasuan, zuk baduzu beste proiekturen bat eskuartean, edo... Bueno, idazten abil, baina oaindikan, lasai. Beste proiektu batzu ditut, baina bizitza proiektuak. Osongi, amaitze aldera, lehen aipatu duzue, orain Euskal zinema egiteko une aproposa dela, eta galdetu nahiko nizueke, ze gomendio emango zenioketen orain hasi nahiko luken bati? Bueno, nik esango nik uste zein egiteko sekretua lantaldea dela, juntatzia lagunekin, bakarrik oso zaila da pelikula egitea. Eta ez bilatzeko, gu behintzat, uste dute konseju bezala edo, guk lortu genuen zerbait oso interesantia dela gure herrian, zine egiten bukatzea. Hori, prozeso guzti honetan gertatu den gauza bat, ez dela, lantalde handi bat hemen geratu dela zine egiten, eta horreitik aigea zine asko egiten ere, horretik, ez? Eta orduan, barrutik ateratzen dena rodatu. Naiz eta buelta asko rodatu inbia da. Egin, eta ekibokatzen behar zera, ekibokatzen zen, baina egin inbia da. Eta lagunen artean, alba da. Eta puntu bat buru gorrara izan behar da. Ez da bide erraxa, baina ideia bat baldin maukazu eta sinisten badezu egin aurrea, eta segi. Bai, gomendio hori ongi gordeko dugu. Eta amaitzeko, gaur sari berezi bat jasoko duzue, Zinemira saria, baina hortaz aparte guk ere badugu zuentzako pari bat. Zer dediz, irekin, erreakzioa ikusi nahi ditugu. Epa, politxa. Ireki, barruan dago paria. Hala!
Jo, oso ondo etortzen daizki. Bai ba. ¡Qué maravilla! Gozoak dira, neguko galtzen dira. Eskerrik asko. Mila esker. Pozten gara, eskerrak Ondo. zuei, eskerrak Mila zuei esker. ona etortzeagatik, eta, bueno, gero disfrutatu jaiaz, eta zinemaldiaz, eta Oso ondo. danaz. Eta zuei ere eskerrik asko beste behin pantailaren beste aldean egoteagatik. Lorratzak. Aztu aurretik, teknika eta realizazioan, Lara Madina Beitia, Nagore Arin eta Ainara Rodil ere ibili dira. Eskerrik asko.